baina orain osenkiago, bai? Horrela, Kiki. Oso ondo, baina osenkiago. Kiki. Oso ongi, baina osenkiago oraindik, Kiki. Oso ongi. Orain denok eskuak buruan, oilarrak bezala, eta azkarrago, Kiki. Azkarrago, Kiki. Azkarrago, Kiki. Oso ongi, hori da nire oiu favoritua. Uste dut badakidala zein den nire oiu favoritoena, Kiki. Zein da? Kikirena, kikiriki baldin bada, nire oiua kokorena izango da. Nik esandako errepikatu behar duzue. Koko! Oso ongi. Koko! Oso ongi. Oso ongi. Koko! Oso ongi. Oso ongi. Koko! Oso ondo, bargain eskuak besapean jarri. Besapean? Egoak